Kaixo, guk ate irristario bat egin dugu eta gure erazoa ate baten maketa egitazen horretarako. Erabili dugun materiala hau izan da egurra, plastikoa eta plastiko motan barruan PS papereko xafla batzuk, kableak, soka, kola hemen eta gero estainua hemen, kableak lotzeko motorrari. Eta bain nik ere ikunta esplikatu bezutez. Lehenengo genuen kaxa hau, ondoren mekanismoa genuen, motorrana eta erredukzioan sistemana. Eta hori lortu genunean, hasi ginen kaxa pintatzen eta lehortuta gero mekanismo guztia txertatu genuen. Mekanismoak hola funtzionatzen du. Pilatikan juten da korronte elektrikoa konmutadorea eta konmutadoreetako lau interruptoretatik motorrea. Motorrak mugitzen du soka hau eta soka honek hau jasotzen du goraka eta beraka. Bueno, eta oain demostrazio txiki bat egin dugu. Nola galditzen da? Esplikatu, nola galditzen den? Hemen dakazki, hemen bian, eta hemen dakazki zirkuituak izteko palanka txiki batzu bezala, eta orduan atiak gora iristen denean hemen ikusiko zute dakala plaka bat, eta plaka horrekin hau zirkuitu hau izten du, eta ereki eta horren berean hau itxingo du. Eta bain demostratzen dugu. Gora iritsi denean plaka ikusi du, eta zirkuitua iritsi du. Eta bera iritsi denean, beko zirkuitua iritsi du, eta beko itxi du. ¿Esto berriz, sabes? ¿Berriz?